El equipo de gobierno, formado por EH Bildu, NOA y Arrigorriaga Gara, presentamos el pasado año el Plan de Gobierno 2023-2027 y tal como explicamos en la presentación, nos hemos comprometido a hacer un seguimiento público del cumplimiento y del desarrollo de las medidas. La ciudadanía tiene derecho a saber qué está haciendo el gobierno municipal y nosotras como gobierno tenemos la obligación de garantizar que las ciudadanas y ciudadanos estén informados. La transparencia es fundamental en la gestión municipal. Por eso estamos hoy aquí, para hacer el seguimiento de las 44 medidas que priorizábamos cumplir en los primeros 6 meses del año y presentar las medidas que pondremos en marcha en el segundo trimestre. El plan de gobierno 2023-2027 lo completan 110 medidas. Son medidas pensadas en la ciudadanía, porque queremos profundizar en su calidad de vida y su bienestar, así como abordar los nuevos retos que se avecinan, y este plan de gobierno será la hoja de ruta para lograrlo. Como he dicho en varias ocasiones, el plan hay que entenderlo como un conjunto, como una totalidad, una foto de lo que Arrigorriaga necesita. Pero es importante ser responsables y organizar el trabajo. Ello depende de muchos factores y considero que estamos haciendo un buen trabajo para conseguirlo entre los partidos del gobierno y el equipo técnico. Estamos realizando un buen trabajo basado en la colaboración, el equilibrio. Es un gobierno formado por tres fuerzas políticas diferentes, con visiones diferentes, pero con un único objetivo: mejorar la calidad de vida de las y los arrigorriagarras. Creo que vamos por el buen camino. Hemos logrado un buen equilibrio entre dar respuestas a necesidades más urgentes y otras con mirada un poco más a futuro. Precisamente la colaboración y la capacidad de consenso son el futuro o el punto fuerte de este equipo de gobierno. La diversidad, más que un problema, está suponiendo una gran riqueza y es una muestra de un equipo de gobierno que continuará por el camino de los acuerdos, llevando la voz de la ciudadanía hasta el interior del ayuntamiento y respetando su derecho a estar informada de lo que estamos haciendo en todo momento. Voy a empezar presentando, valorando un poco el trabajo que se hizo, se ha hecho con esas medidas que se presentaron públicamente en la rueda de prensa de inicio de año y posteriormente, después me voy a centrar en presentar cuáles van a ser esas medidas concretas, esos proyectos que vamos a desarrollar de cara al segundo semestre del año 2024. A principios de año presentamos una propuesta de 44 medidas que priorizábamos desarrollar antes del verano, antes de julio, y como podéis ver en la pantalla, en ese seguimiento que hemos realizado observamos cómo el 75% de las medidas están cumplidas o están en camino a cumplirse. En concreto, el 45,5% se han cumplido de alguna manera y el 27,3% están en vías de cumplirse. Luego, lo que es lo mismo, de esas 44, 20 ya están cumplidas y 12 son las que están en proceso de cumplirse. Y a su vez, otras 12 están todavía pendientes de poder cumplirse. No me voy a alargar en esta parte porque he dicho que luego tenía que desarrollar también esos compromisos que vamos a adquirir en el siguiente semestre de este año, y en la página web del ayuntamiento se puede consultar detalladamente cuáles son cada una de las medidas que se han cumplido, que están por cumplirse o que se están cumpliendo. Behin irudi orokor hau emanda, sartuko naiz ja garatzen apur bat urteko bigarren seileko horretan beteko ditugun neurrien azalpenarekin, eta batez ere honako arloak nabarmenduko genituzke, gobernu taldetik. Hirigintza eta auzoak, euskara, kultura eta jaiak, kirola eta gizarte politikak. Politika sozialei dagokionez, udal gobernuak hurrengo 6 hilabetean lehentasuna emango dio adineko pertsonen ahalduntzeari eta hauen parte hartzea sustatzeari, zu zeu, osea, zu nagusi barkatu proiektua sendotuz eta zabalduz, eta zaurgarritasun egoeran dauden, horiei arreta berezia eskainiz. Politika feministen kasuan, urtearen bigarren erdian, aurreikusten ditugu udalerriko espazio publikoan emakumeak ikustarazten jarraitzeari, indarkeria matxistaren aurkako protokolo berria sortzea eta emakume etorkinei baita ere egune propio bat eskaintzea gure herrian. Ekonomiari, merkataritzari eta enpleguari dagokionez, ekintzaileei zuzendutako aholkularitza zerbitzua ikusarazi eta ezagutarazteari emango diogu lehentasuna. Hezkuntza arloan bi neurri lehenetsiko ditugu. Batetik, eskola publikoko jolastoki berriaren diseinua prest izatea urte bukaerarako, eta bestetik, herriko udal hezkuntza mahaia edo herriko udal hezkuntza kontseilua osatu eta martxan jartzea baita ere. Euskerari dagokionean, familien bidezko transmisioan jarriko dugu fokoa eta martxan daukagun proiektua sendotzea daukagu helburu. Horrekin batera espero dugu urte bukaerarako baita ere, euskeraren erabilerari dagokion hausnarketa prozesuaren emaitzak jasotzea eta euskerazko kulturaren kontsumoa eta sormena bultzatuko ditugu baita ere. Kulturari eta jaiei dagokionez, beste horren beste neurri aurreikusten ditugu. Batetik inklusiboagoa, komunitariagoa eta euskaldunagoa den kultura plana garatzea. Bestetik urtero jaialdi bat antolatzea tokiko musika talde zein musika bandekin. Eta azkenik herrigunearen kultur eskaintza, Abusuko auzora baita ere, zabaltzea besteak beste. Kirolari dagokionez, esan dut hau urte honetako protagonista nagusietako bat izango dela, hainbat izango dira baita ere abiatuko ditugun neurriak urtea bukatu baino lehen, eta hortxe kokatzen dugu kiroldegi berriaren proiektuaren garapena, udalerriko kirol elkartekin lankidetza areagotzea, padel pistetako soropil artifiziala berritu, kirol orientazioko zerbitzu berria martxan jartzea, dibertsitate funtzionalari eta egokitutako kirolari buruzko diagnostikoa egitea eta kolektibo horrentzako kirol eskaintza zabaltzea, eta azkenik herriko kirol ekipamendu eta materialak berritzea. Hirigintza auzoak eta etxebizitza arloari lotutako neurriek ere protagonismoa izango dute, eta hainbat dira martxan jarriko ditugun proiektuak. Adibidez, herriko haur parke ezberdinak berritzea, hesi akustikoen instalazioa negoziatzea Adifekin, APOA behin betiko onestea, Barzubi eraikinean, gazteentzako etxebizitza komunitarioak egiteko proiektua aztertzea, Oiargan auzoa berrurbanizatzea, Lamiarreketa auzoko hainbat gune birgaitzea, osasun eta higiene auzoa urbanizatzeko proiektua, eta Abusu auzoan aparkalekua arautuko duen udal ordenantza bat egitea. Ingurumenarekin eta trantsizio energetikoarekin lotutako neurri batzuk ere datozen hilabetetarako programatuta daude. Udalerriko bidegorri sarea indartzea adibidez, eskola publikoko leihoak aldatzea eta berritzea, Arrigorriagako zarata mapa eguneratzea eta animaliak arduraz edukitzeari buruzko informazio programa garatzea. Gainera, eta ja bukatzen noa, udal antolaketarekin zerikusia duten neurri batzuk baita ere, aurreikusten ditugu urtearen bigarren erdi honetarako, hala nola, agintaldian zehar parte hartze izarako aurrekontu prozesuak gauzatzea, auzoetarako partida ekonomikoak zehaztea, administrazio digitala martxan jartzea, udaleko lan-poltsa berriak sortzea eta udal aldizkaria egitea. Eta horrez gain, eta ja bukatzeko, herritarren segurtasunari lotutako bi neurri martxan jartzea aurreikusten dugu baita ere. Udaltzainek auzoak eta herrigunea oinez patruilatzea eta udalerriko oinezkoentzako pasaguneetan, zebrabideetan, argi seinaleak jartzea eta irisgarritasuna. Sabéis que durante la pasada legislatura y sobre todo desde que conocemos y tenemos conocimiento de que en la zona de Abusu Bilbao se va a implantar la OTA, tuvimos reuniones con representantes municipales del Ayuntamiento de Bilbao y trasladamos evidentemente de nuestra preocupación, ¿no?, por todo este tema en lo que yo iba a condicionar e iba a influir a las vecinas y vecinos del barrio de Abusu. Era, bueno, pues nos trasladan que resultaba muy difícil y, por no decirlo, que era imposible el considerarnos como parte de esa OTA y podernos incluir a él, que nosotros necesitábamos otra ordenanza y que nosotros necesitábamos, pues bueno, nuestro propio seguido de OTA. Se hicieron estudios y se realizó un diagnóstico para saber económicamente qué iba a suponer, pues una partida económica que Arrigorriaga en principio pues no se puede permitir y lo que iba a suponer, pero eso no quita de que sigamos trabajando y buscar cuál puede ser el camino o pues por decirlo de alguna manera, ¿no?, el sistema que protejamos a nuestras vecinas y vecinos también de esa OTA implantada en Abusu Bilbao, que afecta tanto a Abusu Arrigorriaga, y estamos en ese sentido, bueno, pues, realizando en este momento, pues ya tenemos un borrador en el que regule de alguna forma y cuide y proteja a nuestras vecinas y vecinos de que puedan aparcar en esa parte que es Abusu Arrigorriaga. Y entonces, bueno, pues estamos en este momento a ver si elaboramos ya esa normativa y ponerla en marcha y que no nos suponga económicamente lo que nos supone, pues, al uso de una OTA como está implantada en Bilbao.